San Fermin ikastolak du aurten Nafarroa oinezen ardura. Helburu orokorra edo helburu lehendabizikoa izanen da, nola ez, gure eraikuntzen haunditze eta hobetzea, ez? Horrez gain Euskal Herria irratiaren lana bultzatu nahi dute eta bere legeztatzea aldarrikatu irratiaren 25. urteurren honetan. Este está siendo un año difícil en lo económico. Nafarroa oinez krisi ekonomikoa nabaritzen ari da. San Fermin ikastolako presidenteak argi esan du dirua galtzen ari direla, baina igandeko festari baikor begiratzen diote. Hori dela eta parte hartzera deitu dute inoiz baino zenago. Goizeko 10:00 izango da irekiera ekitaldia. 8 kilometrota erdiko ibilbidea da 5 gunetan banatuta. 5 gune hauetan 30 kontzertu desberdinak daude, betiko modun oso anitzak eta jende mota eta adin guztiarentzat bideratutak. Besteak beste, Estupenda Jones, Oskorri, Bizardunak, Esian, Obrin Pas, Gatillazo eta Delirium Tremens taldeek joko dute.